Aurrez aurreko eskaera egitea erabakitzen badugu, zein agiri bete behar ditugu, eta non lortu eta non aurkeztuko ditugu, agiriei buruz jakin behar duzun guztia azalduko dizugu. Aurrez aurreko eskaeraren atalean, eskaera horria eta beharko ditugun agiriei buruzko informazioa aurkituko dugu. Eskaera non aurkeztu dezakegun ere zehazten da. Bete beharreko formulario guztiak PDF artxiboak dira eta bete ondoren inprimitu daitezke. Eskaerak, eskabideak aurkezteko lekua loturan zehazten diren lekuetan entregatu beharko dira. Kasu bakoitzean, zein formatuan erantsi daitekeen azalduko da. Beste izapideei dagokienez, prozeduraren fitxan agertuko dira sarbideak. Kasu bakoitzean, behar diren formularioak eta argibideak ere azalduko dira. Edozein formulario prozeduraren fitxan, zein zuzenean webgunearen inprimaki bilaketan topa dezakezu. Izapidea modu honetan hasten bada ere, horrek ez du esan nahi, aurrerago modu elektronikora aldatu ezin dugunik. Txosten bakoitzaren egoera, nire gestioak loturan ikus daiteke.